Unai Arretxe piloto eta kopilotua dauzkagu gurekin, eta Euskadiko Junior txapelketan nola irabazi duten kontatuko digute. Lehen urtea da rally munduan murgiltzen zaretela eta jada Euskadiko Junior txapeldun titulua lortu duzue. Nola egin duzue hau? Bai, saia izan da, baina azkenean pixkanaka kotxarekin filin hartzen. Eta, kotxa prest, notak baita ere pixkanaka hobetzen, eta sorte pixka eta lantaran. Bai, hori da, azkenean aurten lehenengo urtea izan da biok elkarrekin korritu duguna. Borja lehenengo urtea ni aurretik beste karrera batzuk egin nituen, eta azkenean lortu dugu saria lortzea. Egoera nahiko berezia da, kasu honetan pilotuak bai irabazi duelako sari hori, eta kopilotuak ez, nola izan daiteke hau biak kotxe berean lehiatuta? Hori azken finean gertatzen da, sailkapenan behonatzen derako bi sailkapenetan bezala. Alde batetik pilotuna eta bestelan kopilotuna. Orduan, aurten pasatzea egun izan da, Borja izan dela piloto junior azkarrena, baina ni gu baino kopiloto junior azkarrago bat egon da kanpeonato osoan. Berak korritzen zuen beste piloto batekin juniorra zena, bera irabazi dugu eta juniorretan ez dugu irabazi, baina kopilotoetan ez, baina pilotoetan bai. Eta txapelketa irabazi ahal izateko azken minutora arte borrokatu behar izan duzu, ez? Aurretik anitzegoen egoera bat ere argi eta azkenean bai zuentzat izan da garaipena. Bai, azkenean bilek aukerakin junien Gernikara. Eta sortea gure alde egon zen, egia da lehenengo bitramotan oso azkar jun ginela eta gero gure helburua aldatu zen, beraiek apurtu zuten kotxie eta bukatzeko helburukin. Zuek ere denboraldian zehar hainbat arazo mekaniko izan dituzue, baina hala ere amaierara iritzea lortu duzue, ezta? Zeintzuk izan dira arazo horiek? Bai, hori da, azkenean lehenengo karreretan, egin genuen lehenengo karreran justua paliarotxe genuen. Gero bigarren karrera bai bukatu genuen, eta hirugarrenean berriz paliarotxe genuen. Paliar berbera, uste dut alde berinak izan zala orduan, hor mekanika pixka faiatzen digu, baina azkenean lortu dugu hurrengo karreretan bukatuz eta horaino iristea. Eta ziur hori gauzak ikasi dituzuela eta errepasa eginez zein izan da gehien disfrutatu edo gozatu duzuen proba? Nire partez behintzat, gutxi gora bera etxekoak. Ibardin igoera eta Lesakako igoera. Azkenean, etxeko jendekin hementxe zaude, gutxi gora bera badakizun nola den karretera eta azkarrik joten zera. Bai, nire kasuan baita ere, nire kasuan gehien disfrutatu izan duana izan da Lesakako Rarespinta. Azkenean baita ere, etxetik gertu, tramoa ezaguna, pixkat azkarrago gindua zen, bazegoen jende lagun gehiago ikusten, ezaguna eta etxeko karrera urten izan da politena. Eta probak hasi aurretik imaginatzen dut urduritasunak izango dituzuela, ezta? Nola kontrolatzen dituzue lasterketa hasi aurreko urduritasun horiek? Nire partez, saiatzen naiz dena lotuta izatea. Dena ongi egon behar da, dena prest, baina gero ateratzeakoan hirubi bat ateratzeakoan ez da urduritasuna eta lasai kurtentzea. Bai, nire kasuan baita ere, ni ez dakatola metodo bat edo urduritasuna kentzeko, baina batez ere da, ni urdurien jartzen naizen tokia da, etxetik atera eta rallira edo ezakiz herrira juteko bide hortan, edo gauden momentu horietan urduri. Gero behin kasko hartu, jarri eta asistentzetik atera eta lehenengo tramorako bidean, pixkat biak elkarrekin kotxean hitz egiten, pixkat ni behintzat bertan lasaitzen da. Eta emaitza onak lortu ahal izateko, pilotu eta kopiloturaren artean harreman ona egotea eta elkar ulertze ona egotea beharrezkoa izango da, ez? Azkenean importantea da. Gidaria ezin du joan kopiloto gabe, azkenean ni fidatu behar nahi zuen notak eta berak netaz fidatu behar da, zen bilek talde bat egiten dugu. Así que ezinbestekoa da bilen harremana ona izatea eta gainera ondo entenditzea. Hori da, azkenean Borjatan txikitatik baita ere ezagutzen gara eta azkenean hori, Borja esan duen bezala, konfiantza elkarretan handia da, gero ordu asko dira baita karrera gunean, entrenatzera, kotxean garajekin. Horixe da, eta hortaz gain, gainera rallitan ibiltzeko diru asko behar da eta zentzu horretan imaginatzen dut babesleen laguntza hori eskertuko dela, ez da?
Bai, asko ekotzen da, bai, osea, sortez, ontxe fotokop, salasolak, jabe karrozeriaz, eta Nexa Rap, gurekin daudela, gure babesleek dira, eta asko eskertzen da. Urte zaila izan da COVID eta gero, baina, bueno, gurekin, bideontara jundidea, así que eskertzen da. Eta gainera, kontutan izan behar dugu, garajean aurretikan ordu asko sartu dituzuela ere, ez? Nola kudeatzen duzu denbora guztia? Azkenean dia lanetik anatea eta elkartzen gara hemen, gauza egiten, gauza prestatzen, karrera baino leno eta ondoren, baita gonpontzen, ordu asko dira kotxea rebisatzen eta gauza egiten. Azkenean ikuste dut, esan dugun ez leno, lehenengo karreran ebidez matxurak genuen, eta hurrengo karrera nahi genuen atera pixkat konfiantza gehiagokin kotxea aguantatuko zula, orduan azkenean ordua basatuko genituen kotxea txukuntzen eta prestatzen. Fiteron baita kaja apurtu zen gutxo era, eta ordu asko hementxe. Era berean, lasterketan ere ondo esan duzuen moduan gauza gertatu daitezke, eta bertan asistentziaren babesa edo lan hori beharrezkoa duzu, ez da? Nolakoa izan da lasterketa hauetan? Azkenean asistentzian laguntza asko eskatzen da. Gu iristen gara asistentzietara eta beti daude guren gurasoak o lagunak, eta beraiek eskaintzen diguten laguntza handia da. Gu gara pixkat iritsi, eta beraiek beti daude. Zer nahi duzu, bazkaldu zeu zejan ez dakizu, gu pixkat astutzeko. Zein behar da gasolina bota, botako ditu gasolina eta azkenean laguntzari guri pixkat lankarra kentzen digu eta eskertzen da. Eta emaitza onak lortu ahal izateko, kotxe hon bat izateko ezinbestekoa da, edo hortikan aparte gauza gehiago daude ere? Bietako apur bat, uste dut, osea, kotxea behintzat regionalen eta oso importantea da, baina nire ustez, osea, juten zea pixkat gora ikusten eta importanteagoa da eskuon batek izatea kotxe baino. Hementxe, kotxea importantea da, baina eskuak ez badaude, ezinezkoa da. Así que, bien partez, uste dut. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, datorren urtera begira, zein asmo dauzkazue? Kotxe berdinarekin errepikatzeko intentziorik bai? Bai, kotxea gurekin mitituko da, así que behintzat hurren urtean seguro, saiatuko dugu beste kaja bat sartzen eta atzeko puentea igual hobetzen, zer. Eta, ikusi behar dugu, sariren bat dagoen urtea bukatzerakoan ala ez dakigu horrendikan, baina, espero dugu laizter jakitea. Primero mutilak, eskerrik asko gure galderak erantzuteagatik. Zuri.